Seguru ez naukela bakarra. Klasean egon eta irakasgaian ez ezik beste edozertan pentsatzen pasatzen dizkiat orduak eta orduak. Etzakiat, gauzarik hutsalenetan. Nire munduan. Eta bapatean norbaitek atea jotzen dik. Une horretantxe, bertan dauden guztiek atean dagoen tipuaren ganantz biratzen ditek burua. Ate atzetik buru bat ikusten duk. Segurtasun ezaren begirada galdua. Beldurra akaso. Begi mugimendu azkar batekin klasea begiratu ondoren, bere gela ez dela ohartzen duk. Etzegok bere gelan. Ahots lotxati batek gelako isiltasuna apurtzen dik. Ui, barkatu. Seguruenik une hortan barre urduri batzuk entzungo dituk ikasgelan. Agian irakaslea bera ere zeozer esatera animatuko duk. Ni ere ez naiz aklaratzen ordutegi hauekin. Edo horrelako zerbait, zertzekiat nik irakasleek nola hitz egiten diten. Ez diat magisteriorik egin eta egia esan nirei ere etziat kaso handirik egiten. Bueno, goazen harira. Klasean postasun giroa nagusitzen duk. Une horretan ez zagok ez deontologia periodistikorik Schopenhauerren pentsakerarik ez Schrödingerren katurik. Horregatik, une horrexengatik bakarrik, pentsatu nahi diat pertsona hori ez dela klase zerratu den ikasle soil bat. Pentsatu nahi diat, nahita joaten dela klasez klase erratu denaren egiten, ikasle aspertuei eguna alaitzeko. Horrela dela pentsatzea gustatzen zaidak. Polita duk. Norbaitek erotzat hartuko naik, baina unibertso baten jabe baninduan, horrelako pertsonak sortuko nizkian.